Hey, yo, people in the house, if you're having a good time, if you're enjoying the sounds of my DJ right now, I need everybody to make some noise. Make some noise. Atarrabian gaude, Atarrabiako Mikelatz dantza taldearen ikuskizuna izan dugu. Hemen urtero bezala txupinaza ondoren eskaintzen dugun lehenengo aktuazio ofiziala izan daiteke erraldoiekin batera. Eta urtero bezala Euskal Herri osotko dantzak eskaintzen saiatu izan gara. Bai Nafarrotik, Bizkaiatik, Gipuzkoatik, gero dantzariak berreskuratu ditugu dantza taldeko historiko batzuk etorri dira gurekin dantzatzera gaurkoan ere, oso fin aritu direnak. Eta bueno, txistuaren hotxarekin lagunduta eta Atarrabiako jaiei hasiera ematen eta giroa emateko asmoz. Ikusi izango ditugun dantzak, hasiera batean itsasoari lotutako matelota eta batelarien sortzikoa izango dira. Jarraian dantzari dantza izango da Bizkaitik, Gipuzkoako brokel dantza eta uztai txiki dantza eskainiko dugu jarraian. Gero, nahazten ez bali manaiz, Lapurdiko inauteriko dantzak, Pamplonaseko jota, fandangotan inarin bat egingo dugu Atarrabia bezbatzako emakumeen ahotsarekin lagunduta. Eta amaitzeko polka batekin, hemen guk sortutako polka batekin bukatuko dugu emanaldia.
Eguerdion, ongi etorriak, berriz ere urtero bezala Mikelatz dantza taldeak hemen Atarrabiako plaza honetan txupinazoaren ondoren eskaintzen duen jaialdi honetara. Aurten, espero dugu ez dugu berritasun gehiagirik ekarriko, hori bai, espero dugu zuen gustokoak diren dantzak izatea.
Iruñan La Cabaña desguazeak berme osoko eta konfidantzazko ordezko piezen salmenta. Behar dituzun pieza guztiak aurkituko dituzun. Ibilgailu bilketa zerbitzua eskaintzen dugu. Profesional eta langiletara autoen piezak debalde eramaten ditugu. La Cabaña desguazean istripu izandako ibilgailuen tasazio altuena eskaintzen dugu. Profesional eta partikularrentzat arreta personalizatua. Informa zaite 948-303-303 telefono zenbakian. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina. Ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, argindarra eta uraz hornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta ping-pong. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina. 1960 estafeta kalean Bodegon Sarria. Era guzietako kazuelatxoak, razioak, iberikoak, pintxoak. Berrogeita 10 urte Iruñako Aldezarrean, Bodegon Sarria. Ardiarana gaztandegia, Bertizarana bailarako mikroklimaren eraginpean ondotako gaztak. Kamiku eta Ardiarana. Gazta ona maite dutenentzako zapore usain eta testura ezin hobeagoko produktuak. Konsumitzaileen errastasunerako formato eta tamaina ezberdinetan komerzializatzen dira. Ardiarana gaztandegia Legasan, ahaztutako zaporeak berreskuratuz. Lactu yogurta. Lactu yogurta. Lactu yogurta. Ekoizpen integratuko yogurta, kategoria gorena. Koloratzailerik ez, esne hautsik ez da gehitutako esne gainik ere. Benetako yogurta, elez idazten da. Lactu yogurta. Orain, Lacturale laktosagabe ere.